Gaur apirilak hogeituen ontan, hemen Bilboko Itxas Museoan elkartu gara. Berton Euskal Gobernuak deitua baitzuen aprobatu nahi duen lege berri baten inguruko hausnarketa sesio bat. Eta ba hori probestu dugu hemen elkarretaratze bat egiteko, nahi dugulako salatu, ba edozein lege berrirekin bezala, ba honekin lege berri honekin ere ba mosketa datozela. Mosketa hauek oraingontan izango dira etxe bizitzaren inguruan ematen diren diru laguntzen ba mosketa bat. Esan beharra daukagu, ba oraintxu, ba errenta, oinarrizko errentaz aparte, beste bi laguntza ere badaudela, bata PCV deitzen dena eta bestea ayudas de emergencia social, eta bietan ere ba ematen dira diru laguntza alkilerrentzako inguruko ba diru laguntzak. Norma hauek 250 € izaten dira PCV deiturikoan, eta ba orain guzti hoe ba murriztu eta bete beharrak ere ba ahonditu nahi dituzte. Esan beharra daukagu ba lehen ba apenas padroiarekin balio bazitzaizun diru laguntza hauek eskatzeko, ba orain egingo dutena ba etxe biden inskribaturik egoteko denbora luzatu, lau urterate nahi dute luzatu edo zein laguntza jaso baino lehen, eta aparte ba bueno, baremo ekonomikoak ere handiagotu edo murriztu nahi dituzte. Honek esan nahi du ba alde batetik ba igual lege berriarekin ba 3.000ko patrimonio edo eduki beharko zenukela ba etxe bizitzaren inguruko laguntza hori kobratzeko, eta badakigu jende asko eta askok hainbesteko dirurik ez duela, beraz hoe guztiak kale gorrian edituko litzateke. Eta gero aparte basan dudanez, kopurua bera murriztu nahi dute beti ere ba zure etxe bizitzan ba beste norbaitekin bizi baldin bazara, eta kasu horretan ba jasoko zenukena izango zen ba bueno, gaur egunean 250 € kobratzen badira, ba lege berri honek 125 erdia justo. Eta orduan bueno, ba mosketa berri bat datorrela. Hau gainera esan behar dugu ba bere garaian UPyD, EH Bilduk eta PSOEk ateratako kontu badela, PNVek eta PPek bere garaian eseskoa eman zioten, baina karo, orain PNV bera ba hortaz baliatzen ari da. Legeak proposamen berak akats batzu zituelako, eta hoiek probestu nahi ditu ba mosketa berri batzuk egiteko. Hau da, ba bueno, nahiko oportunista da PNV bera, eta gauzak berez oso ondo egiten dituenez, ba honetan ere ba engainatu nahi gaitu. Eta justo oraintxu aukera gaude ba lege proposamen hori aurkeztu zuten hiru alderdi ba atzera botatzeko, eta PNV bera ba honekin aurrera jarraitzeko.